Ai, ama, abestitxo hau entzun eta haurtzarora bueltatzen naiz. Zuek bueltatuko alzinaten haurtzarora momentu batez sigiera. Denboran bidaiatuko dut gaur. Nirekin etorri nahi alduzue? Ba hemen txegelditu. Bai! Kaixo lagunak, eguerdion, eta Amaia eneboute, ongi etorri, zer moduz? Mil esker, oso ongi. Mil esker zuri etortzearen eta placer bat. Eneboute, ondo esan dut? Irakurri dut, baina ez dakit ondo oskatu eten. Ba, frantzes deitura da. Hemen egualdean henebute esaten duzu eta hainitz maite dut. Eta zuek iparralde nola esate zuen? Enebut. Enebut. Ez da gauza bera, Jarriko naiz pixkanaka, jarriko naiz pixkanaka. Bueno, nungoa da abizena? Lapurdi... Bate, Flamandiatik heldu da, Belgikatik. Vale. Amaseigarren mendean arbasok arribatu ziren Baionarat eta... Ados. Baina zu, miarriztarra zea, ez da? Bai. Miarritzeko familia. Bueno, eta hemen nahi zaitut aurkeztu, baina eskain beste gauza dituzu, Amaia, ilustratzailea zea, bai, aktorea zea. Bueno, zenba gauza gehiago, nola presentatzen zea zu jenden aurren? Ba, kostatzen zait. Bai, bueno, esango dugu, umentzako gauzak dituzula, umentzako gauza berezik, eta esain umentzako ere bai, ez da? Hori da, umeendako, baina denendako direnak. Vale. Eta uste baitut polita dela umeen harimari behitz lotzea. Egia esan ze gauza dotorek ekarrituzun, oso dotorek, eta zukalden zemuz moldatzen zea? Bai, gustatzen zait, baina ez egunero eta errepikako egun berezitan, ez da? Egun berezitan. Bai, egia esan egunero eta beti babarronak eta beti ez dakizitea, ba nekagarri izatea da, bai. Bueno, ba gaur ingo deuna da urraburua, marinelerara, patata batzuk laben, eta aldi beren, ba zure nundik norakoak ezautu. Ados? Bikain, mil esker. Adi lagunak, saio paregabia datorreta. Bueno, lagunak eta Amaia, garatuko izuet pausuz pausu nondik nebiliko gehan errezeta biteko garaian, bale? Hemen ikustituzun bezala otarrainzka dazkau, eta hemen brandi pixka dakau. Horu, ningo deuna da, buruk ateako izkiau, azalak endu, gorputzak gero utziko deu, gure malinerako kasuelan sartzeko, baino buruk, ingoituguna da, prejitu lapiko baten, brandi pixka bota, eta gero ura bota, eta bertan egoziko deu, eta gero hori ingo deu zukatu, eta erabiliko deu zuku hori gure saltxan erabiltzeko, bale? Eta hemen ingo deuna da, gixau bat ingo deu, bai, tipula ondo goxatuko deu baratzuriakin, behin goxatuta doenean, botako deu tomatia arraiatuta bertara, utziko deu goxatzen pixka gehiago, eta ondoren ingo deuna da, piperrautza pixka bota, baita ere botako deu, irin pixkatu galo ditzeko, eta geho, bertara ingo deuna da, lehen prestatu deun saltxa bota. Hoi, erdi prest dakaunian, ingo deu urraburua puxetetan bertan goxatu, 5 o 6 minutuan ingo dela, azkenengo minutuan otarraizka bota, eta hori izango gaurko urraburuan marinelerara. Eta lagungarri pare gauza ingo izkio. Patata hauek ingoituguna da, erditik moztu, marratxo batzuk ingoizio barruan, eta gero baratzuri, eskai, oregano eta erramuekin ingo deuna da, mejun jetxo bat, patatai gainetik emango jau, eta labian ingo ditugu, bale? Eta hori, plateran lagungarri jarriko ditugu. Eta baita ere ingo deuna da, horrekin, emulsio bat, alioli bat ingo deu, arrautza, baratzuri, piperrautzakin, olio gotako deu, emulsio ingo deu, eta patatan ondon lagungarri jarriko dugu ere, bai? Ados? Bai, juntados. Zinon be, ez da? Oso ondo. Bueno, inbiar deuna da, azteko eta behin, behitu hemen, emango izut, mortero bat emango izut hemen ingozuna da bertatikan, atera, bi baratzuri ale, bi bakarrik. Bi nahiko, bi edo iru, txiki balin badia iru, bestela bi. Hemen ondo zanpatuko ditugu, ostoke bai botako izkio, eta olio pixkatekin, masatxo bat ingo dugu, gero patantak gainetik botatzeko, bale? Eta ni bestalde jungo naiz, otarraizkak lapikuan jartzen goxatzen, eta tipula eta baratzuri jare, bai. Bale, hemen adibidez, behitu sotetxo bat hartuko dut, eta hemen txe ingotena da, urraburuekin
ni urraburuekin. Otarrainskakin saldatxua presjarri. Vale, bueno, taldi berian mingainai eman behar diogu, vale? Bai, ados. Bueno, Kiribil konpainiako sortzailea zea, ez da? Bai, Bueno, beste hainbat gauzan artian, ez da? Sortzailetako bat. Bai. Zeiten dezuek Kiribil konpainian? Gauza initz egiten Bai, ditugu. Zeiten duzun gauzaren gain, horre bai gauza mordo bat. Ba, nondik hasiko naiz. Hasi ginen ume txiki-txikiekin lanean. Vale. Gauzak sortzen, baina ninien dako. Beraz zinez, Osea, 6 hilabete, vale. urte bat eta proposamen artistikoak asmatzen tipien dako. Ez animazioak, proposamen artistikoak. Osea, proposamen artistikoa guandikan oinez ez dakin batentzako. Bai. Eta mata nola dijo hori, a ver. Boa, bazinaki magikoa da. Magikoa izan behar du, ez da? Hombre, behik ez dizue kontatzen, zuk harrapatu biharrezu pixkat, ez da? Hori da, harrapatut ez bauzu harrapatzen, fite galtzen duzu ere. Bai, Vale. Niñak hortan olakoak dira. Bai, Edo bai. atope dira zurekin, edo galtzen dituzu osoki. Bai, eta horiek bai segituen ez izuela gustatzen zaioen, edo ez da? Segituen konturatzen zea, Hori ez da? da, ez dira helduak bezala. Helduak beti osondo egonen dira. Zurik dakau helduak, ez da? Eta behaiek da honakin bai, o ez? Eta beraz lan berezia da, txipiekin lan egitea. Eta ara, horrekin sortu ginen, ikuskizunak muntatzen, eta aurzaindegietan, aurzaindegiak baitu zuezuek egoaldean. Bai, badazkau, Bai, bai. ninen dako. Bai. Hori biltzen ikuskizunak eskaintzen eta poliki-poliki jende batzuk rantzibuten, eramaten duzuten lana ninekin, nolaz oso sensoriala da, bauzu unkimena, bauzu begirada, entzumena, eta beraz interesgarria litaikela eri diren jendeekin, eta hasi ginen Alzheimer eritasuna duten adineko jendeekin, eta gero skizofrenia eta autismoaz eri diren helduekin, eta poliki-poliki garatu dugu gure beste adarra da, nola eri erraiten duzu ezuek gaixo. Eri edo gaixo diren jendeak edo elbarrituak direnak eda, nola sogarazten alditugun artistak. Nola berriz lotu sortzaile harimari eta arteari esker obekio senditu. Eta bai, zamateu esatezuna gaixo zaudela eta ja bakarri sendatu inbiar dezula, baina ez sendatuko prozesu hortan gauza asko laguntzen du alegia, ez da? Hori da. Vale. Eta hau da, Kiribil konpainiak egiten dituen lanak, ez da? Ordan, ikuskizunak egiten ditugu umeen dako, bainan helduen dako ere. Ez dugu nahi heldu bat eneatzea erabiltzen duzu ezuek, aspertzea. Aspertzea, bale. Umeen dako badira artista batzuk eta ongi dago ere, nik ez dut baitzen, baina umeak pixkat zozo batzuen dako hartzen dituztenak. Bueno, umeak, kantatuko dugu! Bai, zendako ez. Normalitzen, mesedez, ez da? Bai. Baina, hori, pailazo planta hartzen dutelako igual batutan? Baina, baduzu pailazoa biziki poetikoa ere, eta pailazo batek unkitzen aldu heldu bat. Beraz, gure lana da umeen dako, baina denen dako. Baditugu heldu batzuk ikuskizunak amaituta, nigarrarekin heldu zaizkigu. Bai, bidaiara zinauzue, eta... Eta emozioak atea zaizkio, eta... Bai, itzuna atxaman duzu, emozioa da, gure konpainiako gauza. Nahi dugu, uste dut... Emozioiek moitu. Bai, eta gizakiak egiten gaituena da emozioneak elgarrekin bizitzia. Eta beraz hori dugu bilatzen gure lan guzietan. Eta bertan, besan dezuzuk sortzaileetako bat zehala, noiz sortu zen, noiztik zaudete martxan? Ez dakit. Urte asko. Ama bost edo, ama sei uste dut. Eta zenbat pertsona zaudete bertan? Zintzuk... Nik sortunen adiskide batekin, eta erakaslea da adiskide hau eta erakaskuntzari joan da berriz, ez da gehiago hor. Eta nahi ginuen musikari bat, eta Pascal Indo, seguraski entzuna duzue biziki militantea da, Seaskako lehendakari izanki kastoletan eta sartua. Eta joan nintzen arengana, begira, nahi nuke zerbait sortu ninen dako, nahi zinuke musika jo zuzenean, eta baietz, eta hola sortu ginoen Kiribil, eta beti hor dago Pascal. Beraz, nago ni, Pascal, Fabriz, eta Maider. Eta Maider sartu da, ekarri dizkizut album ilustratuak, eta azkenean idazle ilustratzailea naiz, eta hainitz erabiltzen ditugu tresna horiek gure proiektuetan. Eta mementu batean galtzagorri elkartea
eza entzuna duzu, Bai. Donostiakoa, haur eta gazte literatura lantzen dena. Deitu ninduen lehendakaritza hartzeko. Askilan moan nuen, baina baia egan dut, eta iparaldeko norbaitek hartzea egoaldeko elkarteko lehendakaritza zehongi. Eta beraz, galtzagorrirekin ibili naiz hainbat urte, eta Parisera joaiten ginen. Pariseko haur eta gazte literatura azoka mundialarat. Ope, ze hona, ez da? Eta noski, zer egin berri nuen gurea sortu, Euskaraz etzen, Bodi gabe, beraz bodi sortu gabe. dugu ikusi-mikusi, haur eta gazte literatura azoka. Nun topatuko dugu azoka, nun ospatzen da? Hordan, ospatzen da Saran. Sara, bale? Sara Lapurdin da, baina Bai. mugaz gaindiko erri bat da. Vale. 52 kilometro muga ditu. Vale. Eta kontrabanda erri bika, Bai, ez da, beti ezaguna da. mendikua eta ez da, Bai. hor. Eta horregatik Sara hautatu dugu. Eta ere Sara hautatu dugu biltzara baita. Ez dakita ezautzen duzuten, baina... Bertako biltzarra... Bai, Sarako idazleen biltzara egiten du. Vale. Berrogei urte. ospatzen 40 dutela. urte, Literatura... Ni nintzen jaio guen dikan. Be, horra. Ni bai. Horra. Gaztetxu izango zinen, gaztetxu izango zinen. Bai, hori da, biziki gazte. Bai. Eta ara, Saran ospatzen dugu, eta urrian da, urte guziz, laugarrena egin dugu aurten, laugarren edizioa, eta ez da azoka bat, da jaialdia deitzen diozute zuek. Vale. Noski azoka dela, hor dira Euskal Argitaletxe guztiak. Baina azoka baino gehiago da, ez da? Badira ikuskizunak, badira tailerak, eta baditugu bi egun, ostirala da eskolen eguna, eta hor Euskal Herri osotik heldu zaizkigu ikasleak autobusez. Vale. Eta ja daude, segun egun batzutan batzu, bestetan beste batzu, lotuta daude? Ostiralean bakarrik. Ostiralean bakarrik. 1400 ikasle heldu zaizkigu. Benetan? Bai, benetan. 1400, 1400, ordan mugatu dugu aurten, eta laik ere 1200 ginituen. Eta aurten Bizkaitik, eskola bat ere bai, etorri zauku biziki aho ginen. Eta gauza oso importantea, heldu den aur bakotsari, ikasle bakoitzari, oparitzen diogu bono txiki bat, Bai. 15 eurokoa. Eta bono horrekin nahi duen liburua hautatzen du, eta etxera sartzen da liburu horrekin. Noski euskarazko liburuak dira, euskara hutsean. Eta zuek berbada egoaldean ezoin beste, baina iparaldean umen batzuendako lehen euskarazko liburua da. Ja. Eta gainera, umeak ez dituzte hainitz hautatzen eien liburuak. Gehienetan aitamek dituzte hautatzen, edo andereñoak, edo aita Eta hori izango da koso, behaien lehendabiziko liburu hautatzen dutena, ez da? Eta baditugu jartzunak bugasu batzuk kondatzen, baina nire alaba duela urte etorri zen, oino joitzen da, oino gordetua du hautatu zuen liburua, eta beraz uste dut hor, hasiak ere iten ditugula. Horiek baitira guri biharko sortzaileak, idazleak eta. Dudi gabe, Beraz, eta beraz, egun bikaina da Sara osoan, kotxeak eta ez dira ibiltzen, eta biharamunean gauza bera familien dako. Beraz, heldu dira. Hoi larun batian ja. Vale, eta urten egoaldetik jende pilaka etorri zauku, bizki konten ginen. Bueno, hemen txe, lehendabiziko urratzak inditugu, Beitu, indeuna da, barazkik martxan jarri, oso ondo, otarraizkak garbitu, gero erditikan moztuko dugu horrela, gero irikitzeko eta politako gelditzeko, hau listo. Gehiago? Ez, nahiko, nik uste ja nahiko aberaztu deula, hori ere bai nahiko, oso ondo. Ingo diosuna dagoen olio pixka bota, hola, masatxo bat gelditzeko, gero patatik gainetik emateko, bale? Hau ere listo dakau, eta hemen ingo deuna da, beitu, goxatzen nahi dia otarraizkak, ingo deuna da, ondo zanpatu buruko, bertako koralak eta bertako zaporek eta denak kanpora ateratzeko. Hola, zanpatu ondo, pixkat erre. Nik usaian gatuari emaiten dizkio. Bai, Hombre, balin badakazu. Oartzen aiz. Gusto agarriko zan, ez da? Zuko bekio baleatzen dituzula. Eta hemen ingo deuna da, behin hola, zanpatu deula. Hemen, brandila bota. Eta brandila murrizten danean, esan deun bezala. Ja, ura botako jau, eta salda indadakau, gero bertara gehitzeko. Bueno, eta hau dena martxan dakaunez, ingo deuna da, lehendabiziko erreportaia ikustea jungo gea. Ados, bikain. Vale? Gamarra, ostalaritza eskolara jungo gea, eta ikusiko zue,
ze gauza polita, erreza eta erra, eta gonbidatu paregabea. Goazen bertara. Kaixo, nire izena Dani da, 18 urte ditut, eta Gamarrako sukaldaritza eskolan ikasten dut. Hau da nire 3. urtea hemen, azkena, eta nire interpreteak Rebekak itzultzen dizkit klase guztiak. Orain goazen eskola ikustera. Aukeratu nuen sukaldaritza horreko institutoan, Zabalganan, sukaldean aritzen ginelako pizka bat, eta Gamarrara etorri nintzenean, pilo bat gustatu zitzaidan zentrua. Eta nahi nuen sukaldaritza ikasi. Nire esperientzia oso ona izan da hemen, oso pozik etortzen naiz, eta etorkizunean gustatuko litzaidake lan egitea sukaldari moduan. Nire gela zeregin ikasketa gela bat da, ikasle guztiak behar bereziak ditugu eta ikasten duguna da sukaldaritza teknika ezberdinak. Prestatzen dugun platerrak gero bazkaltzen ditugu eta gozogintza egiten dugu eta bat. Askotan joaten naiz goi mailako zikloko talde batekin gehiago ikasi nahi dudalako. Nire interpreteak klase guztiak itzultzen dizkit eta ni gorra naizenez entzuleekin ditudan elkarrizketa guztiak itzultzen ditu ere. Orduan beti gaude elkarrekin eta entzuleek hitzez egiten dituzten, esaten dituzten gauzak zein hizkuntzara itzultzen dizkit. Niri gehien gustatzen zaidan errezetak dira gozongintza errezetak, masak egitea, adibidez ogia prestatzeko edo ez dakit, batez ere dekorazioa. Ni gorra naizenez ez dut ezer ulertzen interpreterik gabe, orduan irakasleak zer azaltzen badu, interpretea behar dut ulertzeko. Laguntzen dit, azaltzen dizkit gauzak eta elkarrizketak itzultzen dizkit. Gaur prestatuko dugun elaborazioa da txipiak tintan arrozarekin. Hasiko gara barazkiak mozten. Kaso batean, barazkiak jarriko ditugu eta txipiroiak, barazkien gainean. Tapa jarriko dugu eta 15-20 minutu inguru utziko ditugu erregosten. Aterako ditugu txipiroiak, baina barazkiak utziko ditugu kasoaren barruan. Orduan, tinta eta ardo txuria nahastuko dugu beste ontzi batean, eta dana pasatuko dugu turmis baten laguntzaz. Eta txinoaren laguntzaz baetuko dugu saltza. Ni Paraguaikoa naiz, eta egin nuen lan okindegi batean masak egiten eta ogi desberdinak egiten, hainbat formakoak. Donuts egiten dituen ere, gozogintza egiten nuen eta hainbat gauza. Gehien gustatzen zaidana da gozogintza egitea. Mangarekin aritzea eta madalenak egitea eta abar. Txipiroiak egin dauzkagu eta saltza ere. Eta platereratuko dugu. Jarriko dugu modu polit batean eta arroza sartuko dugu uztai baten barruan. Bukatu dugu gaurko elaborazioa eta Joseba, etor zaitez probatzera nahi duzunean. Agur!
Haupa Dani, haupa Rebeka, eta harra errezeta indezuena. Ai, ama, irrikitan hori bai daztatzeko, ez da? Jope. Bueno, jarraitu horrela, eta beste gabe, goxatu eta goxatu arazi, beti bezala. Gu gurean jarraitu behar dugu. Hemen txebeitu, tipula, ze fundamentu hartzen nahi dan, bale? Eta hemen indeuna da, ura bota, eta goxatzen nahi da, Hau, ia, listo dakau. Ingotena da, bertan gutzi, eta gero ingoet, iragatzi, azalak eta ez botatzeko, bertara, bale? Eta gogoratu nahi dizuet, gauza bat, bakizue abenduak 12, segituan datorrela, maratoian eguna handia dela, aurten gainea 25 urte betetzen diala, eta alde zuen neurrian, adion abenduak 12an, zuen ekarpenak ongi etorriak izango dialako. Bueno, eta gu gurean jarraitu behar dugu. Hemen txe, inbiar deuna da, behitu, patatantzako leheno, prestatu ezu hemen, majau berezi hau, guain, hemen emango izut ontzitxo bat, bale, hemen bat esan dut, eta bidazkat hemen, batekin nahiko. Eta ingo deuna da, maia, behitu, patata, adibes, erditika moztuko dugu, horrela xe, gero, ingo deuna da, hemen, marratxuak adibes, horrela, sentimetro bat edola sartzen, gutxi gora bera, bale, Gio beste aldeaka berdineiti jo. Ez da magazki bat egiten ahal, alde zuzuk edo zer gauza hain, ez da? Ilustratu patatan ebazu, Horrela xe jarri, eta gero, behin hola dazkaunian, gero, hau emango jo gainetikan, eta labian sartuko dugu, bale? Eta zendako moztu behar da? Gero, barroan jo zaporek eta guztiko beto sartzeko, bai. Gero, irikitzen juten dia horiek laben, eta zapore guztik barroan sartzen juten dia. Bueno, eta esan bezala, hemen behitu nola di joan hau goxatzen, hemen inbiertena nik tomatia raiatuta bota, eta goxatzen jarraitu historia. Bueno, eta lehenu esan dezu, umetxoi txiki-txikitatik, hortzik ez dazkanetik, ja 6 hilabete txokin, artia sartzen. Nola erazten diozu artia hola ume txiki batei? Ez du erresa izan behar, ez da? Galdera zaila da. Zer errango nizuke. Nola dakizu sartu zaion edo ez? Bere ajetari. Bere arretan, begira. Ikusi ditut ume batzuk 4 hilabetetan, triparen gainean, eta begietan, zurekin daudenean, badakizu zurekin dituzula, eta kausitzen duzula. Eta adi balin badaue, Bai, aldiz, ez badira adi, fite nigarrez eta eskapatzen dira eta oiuka eta... Beraz, erantzuna ez dakit, da nola hartzen duzu umea. Hartzen baduzu Picassok zion umeak artistak direla. Eta nik uste dut, jausten zirelaik adinean, ez nuen ezagutzen 3 urtetik, nire umeak ukanituen, baina 3 urtetik petik ez nuen sobera ezagutzen, eta jausten zirenean, gauza oino konzeptuagoalak edo abstraktuagoak proposatzen aldizkiezu, eta funtzionatzen du. Azken finean niniek badute olako idekidura. Izton irikita eta guk izten dio bidea. Guk ditugu esten, entzunuen musikari bat kondatzen, amaren txabelean badute ambituz, deitzen da, euskaraz ez dakit, olako ambituz, beraz dena entzun dezakete. Eta sortzen direnean umeak, kantatzen dugu, ta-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 ta, eta beraz, gu haurek helduek txipitzen diegu idekidura hau. Eta nik ikustut, txipi hori 4 hilabetekoa, eskusoinu harekin ari zen musikaria, baina zerbait jotzen, baina ikaragarria ni haur, mentu batean, geldituko da, bai. Eta txipia ez, hor zuen adieta. Irekitan entzuteko. Eta adibidez, gu igual esaten dan bezala guk mosten dizkio eta guk izten dizkio bidea asko, eta azkenien esaten duna, ez da, A, B, C erakusten dio, eta B askoz zabalagoa dakate beraien... Bai, eta entzuten da batzutan proposatzen dituzu gauzak ume txipiei, eta helduak, txipiak adi, eta senditzen duzu emozionea pasatzen da, eta helduak, zepena, ez dute histori hori kondatu, Baina txipiek ez dute narraziorik behar. Asten zirelaik nini batik kondatzen irusegi txipiak. Argikin, soinukin, bestekin. Da, oso... Eta begira da, eta onkimena, eta erritmo historioa. Beraz, ustut hartu behar direla umeak, diren artista handi bat zuendako, idekidura handiko gizakiak dira,
Eta nik uste dut hainiz dugula ikasteko jengandik. Noiz da garrantzitsuena, noiz da irikitzen zaioen hori eta guk ja esatezu jope, ba, igual ez bai diogu hau ematen da ja 8 urtekin berandu intzaigo, emateunez, ja bidia asko itxi zaio, ez da? Berandu ez dakit, Berandu ez da sekula, baino... Nik uste dut betidanik egin behar dela, eta aitamek liburu bat hartzen dutela, edo tipiarekin gauetan, historio bat kondatzen, edo hor jada sensibilizazioa egiten zaie, eta ez dakite adin kontu den, da... Eldu kontu da. Eldu kontua. Elduak dira ideki behar. Bai. Eta esaten dezun bezala, pentsatzen dezuen ikuskizunetan, egongo diala, soinu asko, irudi asko, argiak ere bai, pentsatzen dut, edo... Guk ez oinbeste, zenta sortzen ditugun ikuskizunak gai gira jokatzeko haurzaindegi xala batean. Beraz, nineak hor dira eta gu hor gaude. Ez duzu jantzirik, ez duzu apaindurorik, argirik zirenekin. Eta guk maite dugu hori bi patata eta holtze batekin ikuskizun bat sortzea. Gustatzen zauku. Beraz, da gehiago hori erritmo eta humiltasuna. Humiltasuna. Eta ikusi ditut artista batzuk ailegatzen, ematen eien ikuskizuna, eta umeak, ez dira egon, Ez baina artista zirenan zuri da, zure antenak zabaltzea, eta hemen galtzen ari naiz, eta arrapatzea behitz. Beraz... Hora, finezia eta humiltasunarekin joan behar da ustut, aurrengan. Eta askotan, nola behaiek ez duten hitzaiten, ez dizuten erantzuten, ez duzten, bakoitzak bere proposamenak iten ditu, baina igual ez dia egokienak. Proposamenak ez da hitza, bakoitzak bere irudipenak iten ditu, baina igual umiak oso aldi ondia eta pila gustatu zaie. Bai, eta badituzu batzuk bizkarrez, ukan ditut ikuskizunak, eta ikuskizun osoa bizkarrez egon da tipia, Eta berdin, helduek jaten, bizkarrez egonda. Benan, igual du, bizkarrez entzun dut, hartu ditu bere... Beraz, guri da helduak malgutasun eta idekidura gehiago izatea, nire ustez. Eta nola lortu behar dugu hori? Nola lortzen dezute zuek hori? Hori ez da erresa, ez da? Nola lortzen dugu, esperientziarekin, saiakerak eginda, joan gira maiz, haurzaindegietan, eta beraz... sensibilitate hori garatzen duzu. Eta uste dut humiltasunarekin, artista munduan badira ego haundi batzuk, eta hor zure egoa bazterrean utzi behar duzu. Artista gunetan daleku guztitan daude olakoak, bai. Bai, uste dut, bai. Soberan, bai. Gala izatea. Hau gero sartuko dugu hor, eta hau ingo da, bapore negozi bezala, altxa barruan, lasai. Lortu dut moztia, ba? Zer? Lortu dut, maiz gertatzen zait. Bai, Botatzen diet? Bai, ingo zuna da, behitu, goierakada bat hartzen dezu horrela, haukentzaizunik. Eta horrela mate jozu, bildurri gabe, bale? Ados. Gainetik pixkat ganei, eta laberatuko ditugu, bale. Eta beste zerbait orain heldu zait da bihotzarekin ematea, hori... Maitasunez, bihotzakin. Noski. Joaiten malin bazira zure lana iterat, baina egiazko intentziorik gabe eta zure bihotzarekin mintzatu gabe, noski. Hori bai segituen harrapatzen dutela umiak, ez da? Bai. Ja, baina, igual helduak interes badaka, zerbait ikasteko, zerbait, baina umetxoek maitasun hori behar dute bai ala bai, ez da? Bale, hau itxura errazten nahi da, patatak gia prest dazkau, labian sartu, hau utziko dugu pixkat murrizten, gero irina bota, pixka goxatu piperrautzare bai, saldakin, gainontzekoa barroa, eta gero inberdeu alioli piperrautza duna. Ikusiko zuen, segituan ingo dugu. Ingo duguna da, horrei. Gatza ez diogu jarri hor barruan, ez da, Maia? Ez. Venga, botako jo pixka gainetik, bai, patata bete sosito gelitzea bestela, eta sosito ez ibiliko gaur, ez da? Bota gatza pixkat, hau labian sartu, eta jungo gea, Añanako jatetxe batea, ikusiko zuen, palazio baten dao, leku ederra, eta jana, puntxakua. Guazen bertara, eta guantxe gaude bueltan. Eguerdi ondan hoi, Jon Filnoma naiz,
Saltza Añanan gaude eta nire proiektu berria aurkeztuko dizuet. Añanako jauregia. Gure jatetxea Erdi Aroko jauregi batean kokatuta dago. 17. Mendeko eraikuntza batean. Gatzaranaren berreskurapena hasi zenetik jauregi etxea jatetxea bihurtu zen. Zerbitzu eskaera igo egin zelako. Proiektu berri hau nire bikotekide eta ni daramagu. Aurten gure lehenengo urtea izan da eta oso pozik gaude izan dugun erantzunarekin. Añanako jauregia 3 zatitan banatu dezakegu. Bat izango da lehenengo solairua, non terraza handi bat daukagu. Gainera, taberna zerbitzua ematen dugu. Gero, bigarren solairuan jatetxea kokatzen da, 3 sala desberdinetan. Eta azken solairuan, hurrengo urtean proiektu berri bat hasiko dugu, hotel turistiko bat sortzen, 6 logelekin. Jauregia aurkeztu ondoren, errezeta bat egingo dugu. Gaurko prestaketa, legatza gatzatua izango da. Lehen da bizi, gurin saltza egingo dugu. Gurin saltza egiteko hainbat osagaia daukagu. Gurina, tipularekin eta berakatza nahaztuko dugu eta zuan ipiniko dugu. Hierba luisa eta pepper beltz sartuko dugu eta ardo zuria gehituko diogu erreduzitu arte. Ondoren, fumeta gehituko dugu eta erreduzitu ere egingo dugu. Azkenik, esne gaina sartuko diogu eta 5 minutu irekitzen egongo da. Añana jauregian, 2 eskaintza gastronomikoa daukagu, bata izango da karta, produktu freskoak nabaritzen edo lehentasuna daukana. Beste aldetik, daukagu degustazio menu bat, 7 plater osatzen dutena. Plater horiek garaiaren arabera aldatzen dugu eta gatzaren balio berezi bat ematen diogu. Adibidez, gure plater guztietan gatz minerala erabiltzen dugu. Baita ere gatz lorea. Legatza, gatzaranako urgaziarekin naturala erabiliko dugu ondutzeko. Beharko dugu proportzio handia daukan urgazia, 240 gramo litroko eta ur naturalekin nahaztuko dugu. Legatza urgazian 2 ordu egonda eta ja badago prest egiteko. Prozesu horrekin nahi dugu lortzea legatzaren testura aldatzea, bakailu bezalako testura izatea. Nik esaltzakoa naiz, harremana handia daukat gatzarenarekin, nire familia osoa lan egiten duelako eta lan egin zuten gatzarana. Joan nintzen hainbat kalerriko jatetxera eta bokatu nuen Martin Berazategi Lasarte Horia. Han egon nintzen 4 urte lan egiten eta ikasten, jauregia hartzeko oportunitatea atera zenean, berriz nire herrira bueltatzeko aukera izan duen. Joseba, ikusi duzun bezala, hemen daukagu gatzaranako urgaziarekin egindako legatz platerra. Platera hau edo beste bat dastatzeko, etorri Añanako jauregira. Eskerrik asko, agur! Aupa Jokin, eta aupa Leatzo, ai, ama, ze itxura, Jope, esan, irrikitan, sekula, ez daztatu olako lehatzikan, hola gatzetan jarrita gaina, Añanako gatzakin nola ez, besarka da handi bat, eta jarraitu horrela, goxatzen, eta goxatu arazten, gugurian jarraitu berdu. Betu hemen ja, tipula txirrik itxarraga goxatzen, tomate eta guzti, ze itxura hartu digun, hemen txe, Eta usaina. Usaina goxua, hemen arrotza pregitu bota, eta venga, apaia inda, Bueno, ingo deuna da, hemen piperra utza bota, irina pixka botako, pixka lau buelta eman, eta salda botako etin deuna otarraizken buruekin, eta hor goxatzen utziko dugu, arraia sartu, eta 5 minutuan listo. Eta zuk aliolia prestatuko zu, bale? Ados. Ingo zuna da, hor dakazu arrautza, baratzuria, piperra utza, ingo dugu alioli bat, baino
gorrian zeateako hola, bale? Piperrautzakin. Eta inberdezuna, indezu maionesa sekula, ez da? Maioneza, bai, ez dut beti lortzen, Bez? Bueno, gaur ikusiko dugu segertatzen dan. Bueno, hemen piperrautza botatzeko eta baratzuria zurituta bota, bale? Ados, Venga. eta nun, hemen egiten dut? Bai, honea bota. Gorringoa, bakarrik, No, zu gorringoakin bakarri, bai. Zuk dena botatzen diozu? Zuk bakarri gorringoa? Bai. Ba, betu, hau jarriko izut hemen, eta gorringoakin ningozu. Xak, beste ikutu bat emango dio. Batzutan ditende batzuk gorringokin, eta beste batzutan bai, ez nakien. osoikan. Bai. Bueno, eta hemen esan deuna, botako piperrautza, behitu. Vale, horrelaxe. Bi vuelta eman. Eta irinare bai, botako dugu, eta sukaldatu ingo dugu irina, garrantzitsua da. Bestela, irin zapore geratzen zaigu. Irina goiarakada botako dugu, basalda botatzen deunean dena pixka loditzeko. Vale, pixka gehiago, horrelaxe. Oilandu, eta listo. Bueno, guaintxe, nola zabiltzate, Kiribil konpainekin? Eskuartian, bakazue, guain abenduan, eman aldikan? Ba, abenduan ez, hainitz eman baititugu azaruan. Azaruan endizate buru belarri horrezta. Eta urrian ikusi ginuen, beraz, lan ikaragarria da. Eta, ara, azaruan maite der, gure azken ikuskizuna eman dugu. Vale, eta zintzuk izan dira ikuskizuneiek, zein izan dira? Zein, nogari den edo nun eman ditugun? Bai, zer eta nun, bai, adibidez, bitek. Ba, nun eman dugu. Ara barat joan ginen, Vale. ematerat, izaja, tipirat. Vale. Ara, gero ibili gira senperen, azaruan diot. Eta azpagnen eta ustaritzen. Vale. Eta ezberdinak batzuk publiko osoari zabalduak, janai baitu, 1000 frankan ere biligira. Publiko osoari janai baitu umeak heldu dira aitamekin, aita txematxirekin, eta batzuk 1000 frankan eskolajak ziren. Eta nik hori maite dut, janai du eskola da, heldu. Beraz, 100 ume dituzu, 3 erakasle. Zenbat pertsona jute zate? 2 gira holtzan, ni eta Fabriz. Vale. Eta berdin, biziki autonomoak, gure puskekin, eta maite der, da Xabier Lizardik idatzi zuen poema bat. Ez adi beldur nire maite der, munduan buelta ematerakoan. Eta beraz, bidaiari buruz da. Gira, da bikote bat egongelan, eta egongelatik bidaia egingo dute. Mundu osoan. Beraz, da begi kliska bat ba irudimenari, eta arteak eskaintzen duen. Eta hor dizut, batzuk, ateratzen dira heldu batzuk, nigarrarekin, ganez, bidaiatu dut zuekin, 1000 esker, eta polita da, hori sentitzea. Eta hori sentitzen zunean, da jendia guztu ebili dela, eta... Bai, plazera handia da hori. Baina, senditzen duzu, jokatzerakoan, senditzen duzu, publikoa hor duzula, eta senditzen diren gauza batzuk dira, elgarrikin bidaiatzen dugula. Hori da sensazio artista ingeles zirenean. esaten dan feedback hori, ez da? Jasotzen dezula eta... Bai, batzuk diote ere el duende, la graz, da grazia bat bezala, denok bat egiten dugu. Eta ber bidaia bizitzen dugu, eta hau soragarria da. Ze ona. Hau botatzen dut osoki, Erdila bai bentsat, erdila pixka gehiore baina bazu, bale? Vale, eta hau ingo detena da, guain hemen, betu, emango xio hemen minutu pare bat horrela, tapatxoakin, eta gero ingo detena da, ostarraizka jarri, eta beste minutu pare bat. Eta hori ia listo ekiko dugu. Zendako eman didazue hori? Zanik maioneza usaian sardeskarekin egiten. Bai, aurre historioan dira iparaldean ez. Olio, betu, nik eten diotena da. Hola jarri. Eta makinarekin, eta hartuko du? Pentsatuko dugu baietz. Bai, harrapatuko. Zu behia sartu, gatza falta zaizu horrezta. Bai. Bai, gatza, bai. Zu sartu behia makina, eta mi geldu ikan euki behian. Eta normalki egingo du. Beharko luke. Eta gigu segertatuko zaigon. Moitu gabe ibili. Moitu gabe, ados. Bai, eta gero botako jau pizka gehiago. Eta gi, moztu zaigun ba, A ver. Ai, Dios. Ikusten. Baina errekuperatu ingo dugu, laseian, bitu, gauza ingo dugu. Segitzen dut edo ez? Bai, segituko zu bestero bat, zuringo arrapatuko dugu, eta baitu, errekuperatuko dugu zuringokin, Zuingo zuna da.
Ze, abai. Hartu hau. Ados. Hau men sartu. Eta hau jungo zea, botatzen pixkanaga, eta horre emango jozu, bale? bezala. Eta ja maionesa bezala ingo dugu. Ez que nik uste berko gendula bio gorringo hor. Beste pixka eta hobeto diteko, bai. Ondo harrapatzeko. Baina lasai, earki goaz eta. Bale, haure itxura harra hartzen nahi da. Ostarra izka sartuko ditu berdan garbituta. Guana izaigo harrapatzen ez da? Da, uste dut. Nia. Bueno, eta bueno, zure lanetara bueltatuz. Ilustratze lanak eta liburuzkak. Zenbat liburuzka indituzu eta ze dotorek dian, ez da? Danak oso bereziak dira, ez da? Bai, uste dut, bai. Aski, ez? Oso ondo da. Ja, gelditu. Ja, Gelditu, ateako diogu hau, Bai. hauxe, horrelaxe. Zuzuk. Vale, eta hoi listo dakau. Venga, berreskuratu dugu behintzat, oso ondo. Bueno, eta... Bai, beraz, galdetu didazu liburuei buruz. Bai. Ba, deitzen dira albumak. Zuek hemen egualdean egiten duzue album ilustratua. Vale. Baina albuma berez ilustratua da. Beraz, Vale. Eta bai, ba, gustatzen zait, bai idaztia eta bai ilustratzia. Eta bakizu artista batzuk gogoetatzen dute ahunt sortuko dutena. Bai. Analizatzen dute, gogoetatzen dute, batzuk alde pedagogikoa ikusten diote ala ez, eta gero sortzen dute. Ba nik funtzionatzeko manera ahunt ezberdina dut. Nola iten dezu? Eta orain asumitzen dut, eta Bai. orain arte ez nuen ahunt asumitzen. Ba, inspiraziotik abiatzen naiz. Bai. Hora, ikusten zaitut hau egiten eta gogoa dut, erakartzen hau, ba hitz bat heldu zait, edo egiteko ilustrazio gogo bat, eta hortatik abiatzen naiz. Ez dut historiorik, ez dut ez dut deus. Eta zerotik gaztezea eta venga, heldu eta... Hori da, bakizu hori xuria batzuk diote beldurgarria dela, ba ni betita gehiago aintzinatu lanean, eta ez nau beldurtzen. Beraz, zerbait bota... Gora etortzezea, alegia. Eta azkenean, oartzen naiz, eta berbaz nauzu sinetxiko, baina egia da, bizpairu liburu ez nituen bate buruan, baina bate, eta marrazki bat egin, eta beste bat, eta poliki hitz bat etorri, eta azkenean, ipuin bat edo sortu zait. Beraz, nire lan egiteko manera, ez dut gaiten onena dela, baina oso sortzailea zea, eta barrutik atatzen izkizu gazak azkenean, ez da? Hori da. Vale. Bueno, eta, zer dakazu guain eskuartuan, hainbeste gauza egin da gero? Ez dakit, galdetu didazu, 17 argitaratu ditut albuma. Bai. Gero batzuk erresagoak dira, historio bat bada, sagu bat jaten duena, potolotu dena, eta horra. Batzuk piskat zailagoak dira, gehiago helduendako dira edo, adibidez, horra, gazte edo helduentzat den... Eta nungo esatzen dezu gehiago, ume txoentzat, nebara bentzako, denakin. Aldatzen ibiltzea pixkat, ez da? Bai, dena. Leheno esan dezun bezala, zukaldean ez beti berreina iten, ez da? Hori da. Vale. Zeiten dugu horrekin? Ba, listo da, kao, beitu. Platera ratu inbiar deu. Gure errezeta. Patata beitu zei eharrak atea dian. Eta guain, hartuko dugu platertxo bat, eta bertan jartzen jungo gea. Nola... Guantxe sartu dituten hortarraizkak eta guantxe eman dio urraburuei buelta, minutu bat utziko dugu hemen horrela, eta bitarten, beitu, hemen inbiar detena da, beitu, eman azu. Hartzen duzu? Bai, hartuko dut. Oso ondo, beitu, jarriko dut hemen, horrela xe, adibidez, eta bi patata, bi goiaraka da, beitu. Arrazoin zenuen, suringoa botatzea, Bai, nik agian, alko genitun bota beste irugorringo, eta irugorringo hoiekin gehitu, baina nola zuringo mai gainen geneukan, horrela zein deu. Harriko ditugu bi patatatxo, horrela bat hemen, eta bestia hemen, vale? Eta guain, hau, ja, otarraizkak minutu baten indiala, venga, hau, listo, pusketa jarriko dugu bertan, eta behitu, ze... urraburu batea zaigun marinelan erara, eta hoi guain pusketa jarba jarri hor gainean, eta listo gaude. Nire amak beti egiten du egoaldean, badakite sukaldatzen againa biziki ongi. Bai, Behaiek, zuk nola prestatzen dezu adibidez etxian? Nola egiten dezu da nik arraina? simpleki, labean eta simpleki. Simpleki. Gehienetan labean, bai. Bueno, hemen behitu, otarrezka bat jarriko dugu alde honetan. Beste bat, beste alde honetan. Vale?
Eta guain saltxa honekin, bukatu dugu gure historia. Bueno, eta nahi badeu ikusi nundik noa biliko zeaten, zuen konpainiakin, nun behiratu behar dugu. Badakazu esare sozialetan eta... Bai, ni oso txarra naiz hortan, baina Bai. saiatzen gira. Facebook eta ikusi Instagram, eta badugu webgunea, kiribil.eus, eta hortan naiz eta ez den arraspunduan, baina ikusten da iten dugun lan. Mil esker egiten Bai, duzuen lan mil esker guztiagatik, zuri. hore Mil bada, esker zue zuri. bezalako jendia ibiltzia, zeatik beste lan gauza asko galdu ingoren ditun, eta hemen elkarrekin indeun urraburua, eta guantxe giltzea hemen gaur egun ikusi, eta hauxe gaten. Agurtu jendia. Bai, agur, mil esker.